izan da Ire malda arro orotan Mamutzen hauna Afrika beltza Saiesten hauna Zenedunan ez urdura Ez gilaren doinu mutuaz Ez neskean Afrika beltza Ularzean Lehenbailen, holako gauzek ineguratzen dira, sekulaz dago jentiago goratzen, eta nire dugu eta lehenengoa da, bertan birra egin duten eri, bilazkiak, eurire, eurire profesaltasunea gaitik, hau golan jarri duten lako. Gauzatik gauzeli gurtutan, eduguna da, Bolibarko biztaneri, errekuperau, zanabeke, terrenoa ez. Hasi ginen, parkea itxen, Gero jarraitu gendun biblioteka eta kaseta guni eitzen, erribilbidea eta zapate horria. Hale gatu gehien frontoia. Azken zinean frontoia guretzako zan estalitako got bat, nur multiusos bat. Hemen eitzen dugu aparillak, eitzen dugu bertso zailoak, musika. Eta beti eitzen gauza guztietan beti zentzazio batekin horretzen gendun. Ez esan den gendun, jo, azeka izkintzuten da, zer beste. Horren esan genuen, ba, bueno, betxo ingo dugu izo hori zau, guretzat da reto bat, enpresa iduen antzako berreto bat da, baina uste dut, hori bertu bat dugu, espazio bat merezio dela erabiltzeko. Eta egin frontoian geude, Bolibarren guri itxiz beti egun dira, iru mota embajadorez. Bat da Simón Bolibarren irudia, eta Simón Bolibarren irudia, urtean zehar bi aldiz edo beti gogoratzen gara. Bestia zan, Bolibarti juntzirenak hartzaiak apeliketara, horiek ere egin dala bi urte, digon, zer egin, Museo Pinetik ikizute bere omenatia. Eta bestia zen, pelotarizak. Azken zinean, erritik urtean dako jentia, Ameriketan egon dara izan dela, ba, gure embajadoren ezen dagoen. Daien zakoen, nahi genduen ere txokotxo bat egin. Beraz, eta lortu bat dut. Berezeki, horiek danen artian, ba, bi ikusten gendun euren ezaerakin egitea da bat danen espiritua, ez? Bat zan, Josemari Burtindu agian zut sekula ordengo kirodeko horri galdetan, ez? Baina beti irabazio du gure maitasuna eta bihotzetan egon dan leku hori, ez? Eta beste bat txiki, ez? Eukin dugu zuberte bat, erri txikia da, eta hemen hauaz egon gara denot txiki izan da da, dundu gorena hori hori da, eta segura ziren zahago beste bat
bera bezalakoa. Eta oso ibakar, horretzen zeban, errixatik izenak inere bai. Orduan, zeker izago pasan, nire adin bidez, jarrita pasatzen zait, esatu dut denia, nungo akatik azera, bali bat, bali bat, bali bat, bali bat, txikito bali bat, bueno, bai, txikito bali bat, ez, hori, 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 urten dut behin, baten kemen eta behin, alorrean indabaztako bat, beste pertasun daki, eke zara pixka bat gero gau, danen espiritua, ez? Eta gero bat duai, jakke fortean, gero duen beste pertsona bat, importanti izan zala, Euskal Herri izan zala, Jorge Oteiza, eta zakan teorisa, are, sokatxu bat eko dugu olai, are, zakan teorisa, pelotarikiko. Beraz, gogoratu, bi arrede, beste saio bat, enten bertzok eta pilota, iratxe barren duak egin epeneak eta bizterik ez, bakarri jaki, aurra dezan egin posible, ba, Sergio Pedri la ilusio hori, hori onda. Bale, hori atxe. Bueno, lehenengo eta behin, bintu ez, ezkerrik asko, nik izan baino egin pedri gaur horren beste jente jenduko binela, ben ez tegin zaitu, baina, ba, bueno, ba, azken egin egin ilusio ja, zen egin gauza, ba, erantzun alako izi zen da. Gaur, ba, bueno, esan daue, honek garro mondo ondo espliko dau. Gure mozuen aukeri, ba, bueno, ba, haue, ba, jore ala bida, gero horra itatxo. Bai, torri da, torri. Bueno, ba, mozuen aukeri, ba, zera, ba, hausien bierna itxeko, eta, ba, bueno, nire argi duke, ba, bueno, ez, ba, izan, ba, kanto bat ditzen dire, eta, ba, bueno, ba, egin duna legi bat, ba, ba, zela nahu bierna nahi, ba, presupuesto, ba, bueno, bai, ba, ju edo, bueno, ez zin baku, baina, bai, hau da nahi txeko, ba, egin zen gana, asko azertu izan. Eta, ba, bueno, lortu etxie, eta nintun nemoen, ba, apurra da, bueno, atoke modernu eta barri doa fontei erabili desila dugu izan da modu, ba, euren, ba, euren edo, bueno, gure eta paskalitzek eta antzertitzek eta etxeko, baina, ni eta zetatzen bene bilditzen, ba, Ibana, Fernandoa, Zolate, Olatxu, ba, bueno, gazte asko, eta erabiltzen genuen, ba, zazan zorratzeko, eta, bueno, gaurre bat ez horretxe etxiko hemen. Nik, bueno, nahi zingo nabana edo da, bueno, barrido hori rekuperetiz, oineko jo barren pestu dugu zela, hemen da, gaina, jokin da, jatorri nabu zer, pestu dugu zela, nunda? Jokin da. Ah, menda, menda, jatorri nabu zer. Jatorri nabu zer. Ba, bitxu, hori txe dugu, ibarri eta guzan, gazte egizek, eta jokatzen da benak, eta... Eta, ba, bueno, ba, nahi nutxun hemen auke, ba, bueno, ba, gauzarko zaten da belako bai, ez da, apur bat, da, hau da nahuk itxe errexen, baina, bitxo, zelako figurak eta zelako kuadro dut egun, gero, homenajeku, Jose Mari da txikito, eta, ba, ez da, barri hori errekupero bidala, ze, hazen nire gure kirola da, errexaien hortasun emotzana, eta gazik, kirola izan da, bela, a ber, bai, bueno, boixe, ba, zanu dala eta geuri dala. Eta honek egaztik honaren zartu dizen gine, guztiak nio frontoi horreta, ba, lartzen hartu dabe peloti, da barri do, ba, zitai, da, hoxe ilusinio, jesortzi, eta bitxike egitxike, ba, bueno, ba, gauzan, reparetan jun, ni bakit dukune udaletxi be, bueno, prenta huela, entzuteko, ba, eurekin batzarretan, Iban Osa hemen deukeu, zera, ba, bera, ba, daula prez gauzak itxeko, así que, bueno, poliki, eta nire zekuna, ebendik aurrera, itiniko da martxan goi barren, ba, bueno, ba, bat ebe, honentzako, gaztientzako, zemen gau zen hau segurua, atorriko ona, bazai, urrengo neuko onako goizte, zoze, preparizo zeni, edo, ez dira, bat, así que, ba, bueno, oine, zimaz, aziko ba, ba, bueno, alaz preparaute zer batzuk, bideo batzuk. A ber. Bai, bai. Ba, bueno, ba, bat ezre, ba, barrio ikusiko beheleko bideo, ez oien horro deni. Asi que, bueno, hori bideo da, ba, horra gertzekak udano.
Gudano, junte guazenok, ba, bueno, ba, Jose Antonioi eta Jose Mari homenaje itxeko, vale? Así que, bueno, ba, barrido hasiko ba, da, disfrutau. Eta ba, ba disfrutau, vale? Ez dugu beldurrik, ez dugu lotxarik, norgeran, zergeran aitortzeko. Ez gaituk lapurrak, ez eta zakurrak, kataiaz loturik ibiltzeko. Gizonak bagera, jozagun aurrera, gure herriaren jabegin arte. Azkatasunaren negalazpian, kabia egiten oitua gare. Ibiltzen aspaldik asia dugu, otsoak eskutik hartu gabe. Lepoan hartuta segi aurrera, lepoan hartuta segi aurrera. Arrotzek ezpataz hil nahi banaute, izituko gaituzterakoan. Xutitut euskeraz mintzatuko naiz, nere hiltzalearen aurrean. Ez gero nigarrik egin, erortzen banaiz gau ilunean. Izar berri bat piztutzera noa, Euskal Herriko zeru
Euskal Herriko zeru gainean. Izan ondo ikusten gozemane zein izen dan, eta boingo, bueno, imanek preparatu, bueno, perto, pero dos, gozemane entzatu, ahi da. Pelotaria jueza idazle, ofizio asko duena, xelebrea da txiste eta ipuin, asko kontatzen dituna. Zestari buruz ez da egongo, berak beste dakiena, bai Jose Mari zein Felipe, gaitik da bera ezaguna, gaitik da bera ezaguna. Bueno, Antonio, zure jatia. Yo digo la investigación a fondo de tu vida un poco. Pues bueno, va súper disfrutada, ¿vale? Zuta zoboro itetan, zurinako zu, zurinako zu. Kantu bat, laburra da eta, tenes disudana bartas hoy balcón orba hoy baldo orba esa su nor sentir ti master tu sin duen mabarica tua. Zestalaririk onena gutxik dakite Jose Antonio inolorrela izena Goibarreko txikito gaitik dugulako ezaguna dugulako ezaguna. Detaietu bat doki, da, bueno, gorko gunako kamizeta batu prekora guz, dekori zorra doki gu, da, horri hori da. Horren abe, zaiak eta abe, eta, ezka ikusi gaur arte, eta lanak azertu guz. Ez ez ez, eta, bueno, momentu bestuari izutako izen da, benetan, izela. Da, hartu bat zen inara, da, kantonzi jutan, erropak izutikien, ba, bueno, egin oso, eta bueno, batzuekin berriketu nauki hori detaile, dago, bueno, egun gotu egontzien aurrezko dituen herriko gazi, kamizeta abana, babata Jose Mari, buztitu di primero, eta besti bat txikito Bolibar. Así que... Bale, jantzik ditu.
botako dut, txepo ez zintxea bat, ez? Bai, oingo azine hona, nire Jose Maria, bueno, azine nama urte guni, azalde, hiru bat azalde, dago beronak ezin, eta, ba, bueno, egiz, esan, momentu honak izen di, argazizek biatzen, denak egin, informazin dira, gorek izan da emodun, bizi jakin moda begorren beste, eta, ba, bueno, eta Antonio, zuti, epatuko zen mikrofon, nuko zen nire gozu ezak, y sobre todo Sergio para San Miguel de la UBI se ha colocado en San Miguel para reservarnos allí donde vive es que arriesgó y yo vivió aquí. Y la publico porque pues y después lo voy a probar una el dulce todo la tiene en bono torre que bueno Lena fíjate estoy en el lengua España ya no es importante el mendo y el listi José Mari que iban a onda la y luego hace dos así salí Di herriko ba pelotarixek ba profesional mailan lortzen da bena. Ordu. Antoni Etxaniz, Ernesto Arriaga, Fernando Lejarbi, Xabat Alcorta, Aitor Irusta, Jose Mari Lejaio, Marcelino Olate, Jose Mari Bustindui, Esteban Lejarbi, Alfonso Azpeiturrieta, Alberto Azpeiturrieta, José Agustín Illoro, José Ramón Gárate, Juan Carlos Azpiazu, Ricardo Bustingui, José Luis Olave, José Javier Lejardi, Nino, Iván Osa, Josu Tabarrena, Félix Azpeiturrieta, José Ramón Arrazola, Aitor Larruzcain, José Ramón Azpiri, Santi Olave, Iñaki Mendive, Sergio Mendía, José Antonio Lloro eta Juan Ignacio Txurruka. Hau gaur kuadro da. Ba, ikusten zuen, zelako lista luzi egin izan, ba, jendu, espero horren beste izango zinik. Eta, bueno, zeik, nonok zozen nigo zuen izan, Igul bakilu zeinion, mene patada, ba, bueno, Ameriketan dugu zenak, ba, Andoni, Ernesto, Aitor Irusta, gero Goikoetxekue, Fernando, ba, igorren zedi. Onde zango duzu ma dizen? Daz, bat, idu, zei daz. Eta, ba, bueno, ba, dure kinoa kontaktun, da, ez zin egin dabe, torri, parte baino bizea nire hartu da bioi eta berton egon, baina ez da, horren beste diru irabazi itxurit, bioen zabien danak gaz, da gaina urdu pilu zartzen, hasi ez da, eta nahi hain politxe, diru.
Bai, eta nahiko gendukena da, momentu baten, euren nikisek, ba bai, da betu, ba, euren familiakuei entregau. Batez be, ba, bueno. Fernando Lejardi hau honen familiako emongo zen, ba, mila menda, leitxo menda mila, hori, hori. Ahi ba, mila. Gero beste bat deu hemen, Bolívar segundo. Ba, hau eno que conmigo está, anexik, ez dut ikun zik, ez dut. Jaio, hau zireku, goikotxeko, hemen da, hemen. Hona zinaban, atoga, zinaban berba, zinabatik, eta ez azten, ba, justoko, Iruza, ez da berano arri bienen? Nunda? Ez, benda? Nun bada? Nunda? Torri una... Eta, Xabat Alkorta, Kotxi, hemen zierda. Ia, kotxi. Kotxi, Eta, ondi faltari batu. Jokin emozeu, jozitzen iruzine izan gaina, zeinen emozeu, emo kuenta. Ernesto Maria. Eta, bestion imoteu, Andoni Arriaga. Así que bueno, pedirle familia de metas, Manero, hoy me toco el único amiguisie, baina, ponle a una invitación, ¿eh? Ahí, ¿eh? Vale, aquí me gasto. Bueno, gorre, que bien, y dana. Eta, va, bueno, sorpresa y llevada. A ver. Kaixo da noi, zorion bero bat Josemari eta txikitontzat. Josemari, ondo pasau, dago horrein, eta txikitontzat esango zen, nipa, number one, the best of the best. Guzteko jatan hor zeu gine gotie, baina bueno, ezin izen da, una torte zaren jamen zelebrauk eu, eta goio hartar da nontzat, ba bueno, besarka ondi bat, egun edar bat pasau, eta laster arte. Zorionak osaba. Agur! Aupa, goio hartarak, zer moduz. Bueno, jake bixera ezinik horreon, ba, bintzepa mensaje txua bihaltzin eixen dut. Da, lehenengo eta behin guztoku jaten, ba, lehenengo txaluek, da, eskerrak emon izango ditzakela, proiektu hau pentsau, okurri dute aurrera eta dauen persona danei. Da, gero, ba, nola ez, ba, hoxe, omena jabi osu esan figura bixepa, zorixon du, ondo mesitxeko omenak ideukela bai bat, zein bestiek, ze bisek mundun zier leku askotan zier pasadit, eta pasadin leku guzti iztaik goio harko errixe ondo altu itxi dugu bisek eta. Osak, ondo mesitxeko homenaji eta ba, desarrak handi ba bisek, desorixunak. Eta ero hor juntau zuarien, bai, erriko pelotari guztixi, erritxar danei be, ba, hoxe, dana ondo urten da izela eta ondo pasadu izuela, eta desarrak handi bat Ameriketatik eta mozo handi bat danoi. Haupa, goio bar da goio bat arroi. Bueno, esateko daba bixerre danok egun edar bat pasau dizuela ia dana ondo urteten hauen eta bueno, neu gustura egon nitzake hor kanputigaz eta baina bueno, gustoko jaten ba hor pelotari dixere egon bidauenak eta asteizen bat izen edo eta ba, bat tarteku neue bana eta gustoko litzake ba hortxe goti ez da ba, txikiton eta Jose Marin omen aldi zen ba, hori arko politxoi eurei bisei ba HR-en ez da, da gustura gaina egin be. Neupe ba beti erun dute bisotzez Goibar, urte asko da hori azkampun, baina bueno, alan esengo daia beti korago ba horre erungo Goibar.
Aba bueno, danoi haue indozuen hoi, haue lortzeko, hasi ba Sergio ta ba danok horre inguru nibilizarien hoi ba mil esker, eta bueno, ustabe ba edartotxu baten dan aurten deixela, ondo pasau danok, eta venga, aurrera, danok, ondo segi eta besarkada handi bat danontzako herri hori. Venga, aupa Goibar, agur! A ber, ba... Ja ez da jazko pata... Bai, unkutxe. Ja, ba, bueno... Jungo ba, txatu, tekniko de iluminazion, argitxek dituko itxu frantokuk, eta, bueno, oinik egune da, ba... Eze, ba... Erretirau ino agu apur bat, eta, bueno, ba... Horrezko zaki... Neko zei... Horretako pestote Antonio nez estabat... Gitoz, estabat emetuko gure nunun... Ia, urratzen badame... Eta, da, bueno, da, ya, bide batez ikusi zelako fronto politxe ikirun, Euskal Herriko frontori politxe nadukio goi. Asi que, ia, ia, barrido gazi, kapitzin behi hartzen dade. Ba. A ver, que les ha cambiado la vida. Vamos a hacer otra, a ver. Ba. Eta, baina, bueno, da guztu dana zinde, benetan, ahalik eta hogeituen einde, eta baki nike ze paso da ben, gaina aurrunda, eta hausiot hemen elevador gani, ba, ez izan, egiz izan, zerronak, baina, bueno, azken egin egin guk, horra mitxugu eta la ordu bi edo, egiz izan, benetan ez batez dut, ato, zurarte izan ikusi bat, zendu zelan, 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 Ba,
Hey!